Neguan, zerbait gustoko badut, gaztaina erreusaia izaten da. Zagit, barruraino sartu eta beste garai batera transportatzen hau. Umea nintzenera. Gabonak iriste hartze dela sortzen zitzaidan ilusioa amaigabera. Umetan, kalean gaztaina erreusaia hartzen nuenean, banekin gabonak iriste egongo zirela. Azokako ateak ere bela xirekiko zituztela. Zaizue, nork esan behar zidan niri, 30 urte geroago, hemen egongo nintzela zuen aurrean, gaztaina jaten, piano baten ondoan, tai ama, Durangoko azokako 54. edizioko irekiera ekitaldia aurkezten. En fin. Osorik da, lema hori jarri diote aurtengo edizioari. Durangoko azoka ekosistema badelako. Eta ekosistema batean, izaki bizidun guztiak beharrezkoak dira, sistema bera sortu eta bizirik iraun dezan. Elkarren arteko harremanetik sortzen da ekosistema bat, eta horregatik, Durangoko azoka osorik da. Eta hendik honekin ez dakit non, zagarrontzin bat igual, hortxe bertan da listo. Bueno, gaztaina erreusaiarekin, nire izeko Rosamariren mertzeria ere etorte zait burura. Bai. Hortxe zegoen, merkatu zarraren ondoan. Bueno, ez dakit badakizuen, baina Durangoko azoka gaur egun hor, landako gune horretan, jakingo duzu ez, ia adintxo bat badaukazu, hemen gazteik ez dago. Hor, atzeko landako gune hortan egiten baldin bada ere, 11 kokaleko izten ditu historikoki. Horietako bat adibidez, merkatu zarra. Edo hasierako urtetan Andra Mari Elizpean egiten zen. Merkatu zarraren ondoan zegoen nire izekoren mertzeria. Eta Gabon garaian mertzeria hartan egoten ziren jende hilara gogoratzen ditut. Eta tartean izeko bera, opariak egin eta egin, baina gelditu gabe, erotuta, opariak egiten, Izan ere, izekori, hainbeste gustatzen zitzaion, gauzako oparitarak, hau Durangarre bakarri dakite, baina izekori hainbeste gustatzen zitzaion, gauzako oparitarako biltzea, jendeak azokan erregalumoan erosten zituen liburu eta diskak, berak bere mertzerian musutruk biltzen bai zituen. Beti izaten zuen gauza bera, azokaren inguruan. Oso ondo dago ederto, baina alegin txiki bat inbeko leukia zikira gauzak erregalutarako jarteko. Nik esaten nion, azokan aritzen zen jendean danarekin oso zaila zela jendea gauzak oparitarako biltzen hastea, eta berak, ze uste oso hemendik ez tala jende ipazetan, bizion tan importanti da detallisti izeti. Gauzak txukun, ganoraz, fundamentuz, eraz. Gauzak txukun, fundamentuz, ganoraz eta eraz egin behar direnez, eman diezaiogun hitza, urrengo egunetan, Durangora etorriko diren guzti hoiei, ongi etorri ofiziala ematea arduratuko denari. Gurekin da, Gerediagok presidentea, Nerea Mujika. Nerea, zurea da hitza. Ongi etorri, sortzaile, bazkide, babesle, antolatzaile eta ordezkari. Ongi etorri, Durangar, bizitari, langile, ikasle, haur, gazte eta heldu. Ongi etorri eta eskerrik asko Inigo Urkullu lehendakari jaunari. Eskerrik asko baita ere Bizkaiko Foru Aldundiaren Euskara, Kultura eta Kirol sailari. Eta eskerrik asko nola ez Durangoko udalari eta bereziki etxe honi, Bartolome Ertzilla musika eskolari. Aurtengoan, azoka Durango osoan zehar zabaltzeko espazio ederrau usteagatik. Baina Durangoko azokak, Durangoko mugak zeharkatzen ditu eta Euskal Herri osoaren azoka da. Eta hau, neurri handi batean, Gipuzkoa, Araba eta Nafarroako Foru Aldundien laguntzari esker da. Eskerrik asko dan hori. Eta eskerrak ematen hasita ezin ahaztu babesle pribatuak. Gure eskerrik beroena eman nahi nieke azokaren babesle pribatuei. Beraien babes eta laguntzari gabe azoka hau ezin izango litzateke aurrera atara. Nabarmendu nahiko nuke eroskik, aurten 50. urteurrena betetzen duela, BBK Fundazioak berriz 5 urte eta hasieratik egon dira gure ondoan. Hortaz gain, Euskaltelek, Erkidek, Irizarrek eta La Tostadorak urtez urte
azokarengatik egiten duten apustua benetan eskertzekoa da. Eta eskerrik asko nola ez, datozen egunotan Durangoko azokan magia berezi bat sortuko duzuen guztioi. Jolas honetan parte hartzera animatzen zareten hoi. Eta ekosistema honi bizia emango diozuen guztioi. Guztiok baizarete beharrezkoak sistema hau osatzeko. Gaurtik hasi eta azokak irauten duen 4 egunetan zehar, 11 dira batzen diren emozio, esperientzia eta bizipenak. Norbera bere izatetik murgiltzen da Euskal Sorkuntzaren plaza honetan. Gutako bakoitza, ideia edo impulso ezberdinen mugituak lotzen gara, azokaren unibertsora. Unibertso propio eta berezi bada azoka. Molekula txikienetik masa handienera denon lotuneetan dago Durangoko azokaren gakoa. Azoka sormena da, ideiak, pentsamentuak, ametsak, emozioak. Azoka zabaldu eta erakusteko leihoa da. Landako gunea eta alboetara erakusleio ezberdinak. Musika, literatura, arte eszenikoak, ikusentzunezkoak, kultura digitala, abanguardia eta tradizioa biak, nazten diren tokia. Komertziala eta apurtzailea, elkartzen diren espazioa. Azoka hartu eta emateko plaza da. Salerosketa puntu garrantzitsua, kultur kontsumoaren bultzatzaile eta proiektu berrien auspoa. Kultura poltsikoratzeko lekua da. Azoka gozamena da. Esperientzia, bizipena, giroa da. Idoloak eta jarraitzailea dira, aspaldiko lagunak, topalekua, urteroko hitzordua, Euskal Kultur Sorkuntzaren itsasoan murgiltzea. Ekosistemaren mugimendu guztiek osatzen dutena da. Gu geu osatzen gaituena, guk geuk osatzen duguna eta datozen urteetan ere osatzen jarraitu nahi genukena. Horregatik, azoka osorik da. Izan ere, guztio gara beharrezkoak ekosistema honek bizitza hartzeko, elkarlanaren eta batez ere elkar entzutearen garrantzia nabarmendu nahiko nuke. Euskal kultura etengabe berritzen doa. Tradizio batek bizirik iraun dezan ezinbestekoa baita etengabe garai berrietara egokitzea. Sortzaileak beti ari dira gauza berriak sortzen. Konsumitzeko moduak ere aldatzen doaz. Bai sortu eta jasotzen ditugun edukiak eta hauen forma ere aldatzen ari da. Eta transizio guzti hauen ondorioz, Durangoko azoka ere aldatzen, egokitzen, berritzen ari da. Eta horretan jarraitu nahi dugu. Etengabeko mugimendua kultura bizi baten isla da. Eta amaitzeko, nola ez, Durangoko azokara etortzeko gonbitea luzatu nahi dugu jakina. Eta bertara, garraio publikoz etortzera animatu persona guztiak, familiak, kuadrillak, bikoteak, danak. Autobusez edo trenez. Badakigu Euskal Herriko zenbait lekutatik ez dela erreza Durangoraino garraio publikoz etortzea. Horregatik aukera hau aprobetxatzen dut baita ere, eta nahiko neuke erakundei elkarlanerako deia egiteko datorren urtera begira batez ere. Lotura horiek hobetzeko beraien laguntza ezinbestekoa dalako jakina. Ongi etorri beraz, eta sortu, zabaldu, eman eta gozatu Durangoko azokako 4 egun hauetaz. Eskerrik asko.
Bueno, eskerrik asko Nerea, eskerrik asko Aitziber Elizaran, eta barkatu izen guztiak, Helen Etxeberria, musika eskolako ikasleak, txelo pieza honengatik. Bueno, Durangoko azokak historikoki babesle asko izan ditu, eta izaten jarraitzen du. Baina bere lan ezingo litzake posible izango, Durangoko udalaren laguntzari gabe. Herri honetan Euskal Herrian, herritik eta herriarentzat egiten direlako gauzak. Eta horregatik hementxe da gurekin Durangoko alkatea Inma Garrastatxu. Arratsaldeon eta ongi etorri Durangora. Lehendik eta behin, herri honetako alkate gisa, Durangora etortzeko gonbidatu luzatu nahi dizuet. Landako azoka babestuko duen egun hauek, balio dezatela, kanpotik zatozten ontzat, herri hau eta bere altxorrik handiena, Durangarrok, ere ezagutzeko. Hau esan da, azoka uler daiteke erakusleio bat bezala. Aurten, euskal kulturak musikan eta literaturan eman duena erakusteko aterpe izaten da landako 4 egunez. Esango dut, herritar, irakurle, entzule, ere, banaizenez, euskal kulturak altxor ederrak dituela erakusteko eta plazer hutsa dela, herria eta bere azpegiturak altxor horren arrotasunerako eskaintzea. Baina ez da hori bakarrik. Azoka, nahi baduzue, uler daiteke topagune bat bezala. Durangon, egunotan, elkar gurutzatzen dira idazle eta musikariak. Utzidazue aitortza hau egiten. Plazerra da herri bat idazlez eta musikariz beteta ikustea eta sentitzea. Zenbat obra berri, zenbat sormen lanen gurutzaketa ederra egosten ote da egun hauetan hemen. Baina utzidazue egia handiago bat ere esaten. Zein ederra den Euskal Herriko puntu guztietako jendeengan kultura eta Durango batuta ulertzea. Zer gauza handiagorik, herri bat kulturarekin eta sormenarekin lotuta irudikatzea baino. Idazleak eta musikariak ezezik, entzule eta irakurleak ere gurutzatzen gara haiekin egunotan gure herrian. Kulturaren hartu emana, emale eta hartzaile, maila berean jarriz eta kateatuz. Eta azkenik, milaka jende ere gurutzatzeko aitzakia ere bada azoka. Ezen, hau ere bada kultura. Jendearen, jakintzaren, hizkuntzaren eta gutasun kolektibo baten gurutzaketa zibilizatua. Eztabaida, enkontru, elkar aberazte, trukerako leku, espazio eta denbora. Erakusleio eta topaleku beraz. Denbora eta espazioa. Kultura ikusi. Kultura sentidu. Kultura bizitzeko modu bat eta modu asko aldi berean. Hori da azoka. Eta hori eskainiko du 4 egunez eta 4 gabez. Baina zeinen tristea litzakeen euskal kultura Durangoko aterpe honetan geratu eta 4 egunetan murriztuko balitz. Kultura goruntz eta beruntz mugitzen den eta gaituen indar bizi bada. Goruntz mugitzen da. Gure animoak eta inteligentziak astintzen dituelako. Berantz mugitzen da.
kultura batek sustraia elikatzen duelako. Herria eta kolektibitatea. Eta kolektibitateetatik elikatzen dituelako. Eraman eta ekarri egiten gaitu. Baina aldi berean, hori gerta dadin, kulturak herri sustengua behar du, eta Durangok bere erakundeen laguntza eta herritarren abegiarekin hori eskaini nahi du. Kultura erakusleio eta topagune da. Kultura joan etorriko bidaia da. Hartu eta eman. Eman eta hartu. Gustatuko litzaidake, nahi nuke, Durangora kultura egarriz datozenak, Durangoren eta Durangarren abegia eta izateko modua, sentitzeko modua, eramatea bueltan. Hau ere, bai baita kultura. Beraz, etorri Durangora, gozatu euskal kulturaz, literaturaz eta musikaz. Topatu jendearekin eta egin herri. Eta itzuleran, eraman kultura etxera. Zure egun orokora, euskal herriko zure bazterrera. Azken batean, eraman Durango apur bat ere zure herrira eta zure etxera. Eskerrik asko. Hori ez. No voy a pedirte que me des la luna porque sé que tú no me la puedes dar, aunque muchas veces me lleva a ella cuando estoy contigo. Usted, Juancho, es tierra, sí, al país raro aquí me defendiate. Es que hau hemen, ez? A ver, es que etzan ideia ona. A ver, gure izeko Mari Carmeni, Manolo Escobar izugarri gustatzen zitzaion. Egia da, asko. Manolo Escobarren jarraitzaile amorratua zen. Amorratua, Osa, haren dendan, ez Bizkaia irratirik, ez Arrate irratirik, Manolo Escobarren zinta zar bat zeukan, eta hori gartzen zuen, dalek ete pego, baina egun guztian, bezeroak aspertu artean, paga, Manolo Escobar. Baita, Durangoko azokatik, gauzako paritarako biltzera jendea joaten zenean, eta nik esaten dion, hombre, igual, ez zela testu ingururik egokiena, Durangoko azoka, Manolo Escobar entzuteko. Da berak, hau beste gustatzen jadan zehozer ekarte ustazun egunien, orduen igual, kanbizeukot. Aizue, urte hortan, kaleratu zen, jadanik euskal musikagintzako klasiko bihurtu den, Harribitxi hau. 1996 urtea zen. Udazken koloretan, landen lurrina zeharkatuz, eta zoroit eta igan nau. Udazken koloretan, landen lurrinak zeharkatuz, eta zoroit eta igan nau. Zuhaitz biluziaren, gerizpean orpondoa, orbelaren hilobi, horiz eta gorriz dena lokarturik, Izekori gustatu zitzaion udazken koloretan. Ni gaina esaten nion, Benito Lertxundi, zati bat guapoagoa zela Manolo Escobar baino. Ta berak, Manolo Escobar modukoik ez dau! Ta nik osondo. Bueno, Manolo Escobar modukorik ez dago. Baina, jak, jartzen zuen Benito Lertxundiren diska.
Ia Manolo Escobarrena beste. Ia. Beti izaten zuen gauza bera. Ondikoa. Durangoko disko eta liburu azokara jente importanti etorten da, eta nik esaten nien. Izeko, ja ez da Durangoko disko eta liburu azoka. Gaur egun ja Durangoko azoka da, Durangoko azoka. Eta berak, igual dutzo. Ez da entenitzen zela salduleik esan gauzak, biera modun batu barik. Aituot lehendakari zebe pasetan da bertatik. Zezango leuke bera gauzak batu barik saltzen dira jakingoa leu. Eta nik esaten nion, igual, lehendakariari ez dela uste, inportako zitzaioan Durangoko azokan gauzak erregalutarako batzen diren ez diren batzen. Hoi bai, gauza batean, Izekok arrazoi zuen. Ze lehendakaria etortzen da. Gurekin da, Inigo Urkullu lehendakari jauna. Herri agintariok, herri ordezkariok, Hego Euskaditik etorritako ordezkari guztiok, beraz, Nafarroatik ere etorritakoa, sailburua, ongi etorria. Durangoko azokaren arduradun eta kideok, beraz, Geredia elkartearen presidente eta kideok batez ere gaurko honetan, arratsaldeon. 1975 lehenengo liburu eta diska azoka antolatu zenean, dena zegoen egiteko, askotan esan egin dugu. Artean, 4 urte falta ziren Zaizar Bitoriak egunero hasten delako argitaratzeko. 9 urte, Mikel Laboak 1-3 aurkezteko. 11 urte, Itoiz taldea sortzeko. Artean, besteak beste, 3 urte falta ziren Euskara Batua sortzeko. Dena zegoen egiteko, eta nekez imagina zitekeen zer etorriko zen. Orduan, 15 estan bakarrik jarri ziren. 12 liburuak jasotzeko, 2 diskoetarako, eta azken bat informaziorako. Euskal kulturaren plaza eraikitzear zegoen. Harrezkeroztik, etorri diren 54 edizioek ematen duten perspektibarekin, Gerediaga aitzindaria izan zela esan dezakegu. Beti diogu eta gaurkoan ere bai, 54 urte gero berriz diogu. Aitzindaritza horri esker bidea errezago izan da Durangoko azoka, da Euskal kulturarentzat. Urte hauetan zehar, Euskal kulturaren plaza nagusia eraiki da. Plaza zabala eta handia da, irekia eta anitza. Plaza hau gure kulturaren birika bilakatu da. Sorkuntza auspotzen duen bizigarria. Aurten, lehenengo edizioetan bezala, plaza hori gune eroso eta abeikorra izango da proposamen gazte eta berrientzat. Era berean, Euskal kulturaren plazak badu ohorezko leku bat aurreko sortzaileentzat. Bidea ireki zuten aitzindari horientzat. Aurten, 3 belaunaldi ezberdinetako idazleak elkartuko dira. 3 belaunaldi ezberdinetakoak. Eta horrekin batera, Durangoko doinuak inoiz baino anitzagoak izango dira. Kirmen Uribek dio, kulturak janzten duela gure herria. Durangori esker, herri jantziagoa eraiki dugu, sortzaileagoa, anitzagoa ere bai. Herri sortzaile eta jantzia nahi dugu. Bere dimentsioan eta neurrian, aitzindari eta erreferente. Gaur, orain mende erdi bat ez bezala, dena ez dago egiteko, baina asko dugu egiteko. Gaur, denok dugu argi, kultura dela gure herriaren oinarria eta gure herria janzten duena. Gaur ere, badakigu, kulturak beharrezkoa duela ikusgarritasuna, sortzaileek beharrezko dituztela erakusleioak. Zorionak, plaza hau eraikitzen lagundu duzuen guztioi, eskerrik asko plaza hau osatzen, zaintzen eta hazten laguntzen duzuen guztioi. Euskal kulturak ezinbestekoa du plaza handia, betikoa eta berria. Plaza hori
Durangoko azoka da. Eskerrik asko. Eskerrik asko lehendakari jauna. Bueno, Izekoren ara itzuliz. Eske bazuen zerbait magikoa nire Izekok opariak biltzeko zeukan moduarek. Zea, salmaiaren gainean egoten ziren paperezko rollo handiaiek, Papera mostean sortzen zuen soinu hori, nork ez du, Papera neurrira mosteko zeukan zehaztasuna. Nola zen posible, formarik aldrebesan zuen oparia ere, pakete txukun batean biltzea. Eta gero bukatzeko, bukaerako lazotxoa. Lazotxo hiek, zorionak pegatina horrekin, Eta nola zen posible gure izi simple batzukin, lazotxo hiei alako kiribilak ateratzea. Hartu eta tras! Eta Izekok bukatzeko gindatxoa. Gaztaina bat. Gure Izekok, opari guztietan lazotxoaren ondoan, gaztaina bat jartzen zuen. Ze duela urte asko, Durangora, Extremadurako gaztaina saltzaile bat etortzen zen. Carmen. Eta Carmenek ohitura berezi bat zuen, oso polita. Bezero bakoitzari, bezeroak transmititzen ziona, berak, gaztainak biltzeko erabiltzen zuen paperezko kukurutxo hortan, idatzita itzultzea. Poesia edo esaldi batekin. Eta horrela, egunero, esaldi edo poesia desberdin bat jasotzea zeneukan. Eta Izekok esaten zuen berarentzat, esaldi eta poesia horiek sekulako opariak zirela. Eta horregatik egunero, Carmenen postu horretik pasatzen zen. Eta horrela egunak joan eta egunak etorri, eta urteak joan eta urteak etorri, Izeko Carmen, Mari Carmen, ama, nazten nahi naiz. Ui, zerbait gertatu da hor. Izeko eta Carmen gaztaina saltzailea lagun minak egin ziren. Oso lagunak. Oso. Egun batean, Carmenek Durangora etortzeari utzi zion arte. Auskalo zergatik, Izekok sekula ez zigun kontatu, baina egun hartatik aurrera hasi zen, bere opari guztietan, gaztaina bat itxasten. Eta nik gaur hemen, eta irekiera ekitaldi honetan, hoixe bere ingo dut paketetxe honetan. Izekoaren omenez, gaztaina hau itxatzi. Jak? Hortxe. Badakit zuetako askoak esango duzuela, zalantzan nengo zaretela kontatu dudan historia hau egia edo gezurra den. Bueno, hori zuen esku usten dut. Edo zuen irudimenaren esku. Izan ere Durangoko hoixe sortzen bai du. Irudimena. Eta opariak opari eman diogu hasiera aurtengo Durangoko azokako ekitaldi honi. Gaur hasi eta igandera bitartean, milaka pertsona, Euskal Herritik etorritako milaka pertsona hemen bilduko gara. Eta bertako eragile, erakunde eta egileekin ekosistema bat sortuko dugu. Eta niri gustatzen zait pentsatzea, bere garaian, eta bere modura, gure Izeko ere ekosistema horren parte izan zela. Txikia, oso txikia, bere opari horiek egiten, baina partetxo bat. Eta ondorioz, Carmen gaztaina saltzailea ere bai. Horregatik, eta zuen baimenarekin, nik gaurko irekiera ekitaldi hau, beraiei eskinen nahiko nieke. Argazki bat egun behar zuen hor. Berriz esango dut, polita gelditu da egin. Agarrateatzen den argazkia. Horregatik gaur hemen irekiera ekitaldi hau, Izekori eta Carmeni eskaini nahiko nieke. Oparirik politenak ez direlako paketetxotan biltzen.
barriro etxera, gaztaina xirmelak saltzera, Gabon gaba ospatutzeko, maite zaituenan onduan. Ikusiko naun irribarrezka, barruko pozatxeginez. Eragion gogor aurreko danbolin horri, gaztainak erre hartia, txipli txaplapu. Gabon gaua pozik igaro